Aurten berriro ere Euskal Herriko mugimendu feminista kalera atera gara, emakume trans eta boierok jasaten ditugun zapalkuntzak amaitu behar dutela ozen oihukatzeko, ez? Eta, bueno, hori betikotzen dutenei ere bai, ardura batzuk exigitzeko. Iaz gure bizitzekin negoziorik ez lelopean atera ginen, zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatzen, greba feminista orokorretik gentozen, eta bizitza duinen aldarria ekarri genuen erdigunera, ez? Aurten testu ingurua ez da gehiegi aldatu, oraindik ere bizi dugun sistema cis heteropatriarkal, kapitalista eta kolonialistak desberdinkerietara kondenatzen gaitu, ikusi dugu nola feminismotik etorri diren interpelazio ezberdinek lorpenez gain erreakzio bat eragin dutela ere, ez gizonek haien privilegioak kolokan ikusi dituzte eta horrek erreakzio bat eragin du. Aurten fasismoaren aurka ausardia eta aliantza feministak lelopean atera nahi izan dugu, nahi izan gara kalera, oldarraldi fasista hori salatzeko, ez bakarrik eskuin muturretik ematen den diskurtso antifeministak edo inkluso arrazistak salatzeko, baizik eta ere ezkerreko mugimenduetan ikus daitezkeen jarrera erreakzionarioak ere jo puntuan jartzeko eta hoiek salatzeko ere. Orduan, horrekin batera mugimendu feministak lanean jarraituko duela aldarrikatu nahi dugu aliantzak josten, ez bakarrik mugimendu feministaren barnean eman daitezkeen aliantza eragileen arteko aliantza horietan, baizik eta ere herri mugimenduaren parte diren eragileekin aliatu behar garela, ulertuta borroka antifasista feminista eta feminismotik eta transfeminismotik egin behar dela, eta horrekin batera ere ekarri nahi izan dugu martxoaren 8-ra ardatz ezberdinak, ez? Emakumeen mundu martxak ere bai landuko dituenak aurten nazioarteko ekintzan. Alde batetik indarkeria matxistarena, bestetik krisi ekosozialarena eta azkenik migrazio politikena. Orduan, hori ere ekarri nahi izan dugu aurtengo martxoaren 8-an. Eta azkenik amaitzeko, esatea Euskal Herriko mugimendu feministatik mezu argi bat bidali nahi dugula, ez? Fasismoaren, eskuin muturraren eta jarrera erreakzionarioen aurka posizionatzen garela feminismotik, eta feminismo horretan lerrokatzen garela, aliantzak josten jarraituko dugula, kalean egongo garela, eta lanean jarraituko dugula Euskal Herri osoan, herriz herri eta auzoz auzo.